Bai, igual, Martak aipatu du, ezta, bai Nafarro Oinez da bai Herri Urratz, igual agian euskal jendartean ezagunagoa direla, edo nolabait ere igual atxikimendu handiago dagoela bi festa horiei, ezta. Nik uste dut hori zuzenean lotua dagoela beharri eta hizkuntza zapalkuntzari, ezta. Bai justu iparraldean eta Nafarroan igual da hizkuntza zapalkuntza handiena jasaten ditugun lurraldeak, horrekin lotua ikastolak ere behar gehien duten lurraldeak, eta nolabait ere bai zapalkuntza horrekin eta beharrekin euskal jendarteak empatizatzen du, eta hortik dator nik uste dut, bai jaiak euskal jendartean ezagunagoak izatea, eta baita ere beste lurraldeetatik jende jario handiagoa izatea gure festetan, ezta? Hau da, parte hartze handiagoa izatea beste herrialde horietatik, ezta? Nik uste dut horrekin lotua dagoela. Bai, nire ustez, ikastolen sarea, Euskal Herrian barna zabaltzen den sarea izan arren, ezin dugu antzi hiru administrazio ezberdinekin lanean dihardugula, ez? Eta begibistakoa da euskarak iparraldean edo Nafarroan bizi duen egoera Euskal Autonomia Erkidegoan bizi duenarekin ezberdina dela, ez? Esate baterako, ez iparraldean ez Nafarroan ezin gara euskaraz bizi, eta euskaldunok sarritan bigarren mailako herritarrak bezala tratatuak izaten gara. Euskararekiko erasoek ere ez dute etenik. Eta hortaz niri iruditzen zait, hala Herri Urratsera, nola Nafarro Oinezera, bertakoa izan gabe hurbiltzen den lagunak bi asmo edo bi helburu izaten dituela, ez? Batetik, bi eremuetan euskarak pairatzen duen bidegabekeri hori nolabait ere salatu, ez? Eta bestetik, Herri Urrats eta Nafarro Oinezen atzeko aldean dagoen komunitate zabal horri babesa eta laguntza ematea. Uste dute horregatik nolabait ere ezberdintzen garela bi jaiak besteekiko. Ze gero helburuei dagokionez jai guztiek helburu berberak ditugu. Nik horrekin lotut esango nuke guk azken urteetan aipatzen dugu, festa aurkezten dugunean, betiko helburuak aparte, eta gurean ekonomikoa nola ez, ze behar ekonomikoak oso handia dira zehazkan, azken urteetan eskatu eta aldarrikatu duguna da, Herri Urratz ondo pasatzeko festa egun badela, baina hortaz aparte mobilizazio egun nazional handi bat izaten nahi dugula, ezta? Hau da, euskeraz bizitzearen aldeko mobilizazio egun nazional handi bat, eta nolabait ere euskerak bizi duen zapalkuntza egoera hori salatzeko mobilizazio egun nazional handi bat. Eta azken urteetan mezu hori gehitu eta txertatu diogu deialdi egiterakoan.